Kaixo, gaur dauzkadan hauek txakurren minak izena dute eta zenbait txakur jaberi dago bazortzen dituzten ondorioen gatik. Lanerako bidean tirrikitarraka, tirrikitarraka, beran dutu egintzait zait gaurrere presaka. Zeruak euritako itxura aldauka, berriro zapaldu det ezote da marka. Ausoko listo baten txakurraren kaka. Ausoko listo baten txakurraren kaka. Gure etxe aurrean parketxo bat bada, parketxo bat bada. Sei aitz belar puzkak ondo errepara. para. Txakurrakune oro badatoz bertara, pertsona komunera goa zenerara. Lazai egintzak baina markarik ez laga. Lazaiek gintzak baina, markarik ez laga. Batzuetan luzea, bestetan motza, bestetan motza. Azieran beroa, ordutara hotza. Batzuetan tontorra, bestetan poltza, zapalduzik da zertara kolotza. Zeinen den txakurren gorotza, zeinen den txakurren gorotza kalearen erdian, aurkitzen da noiz nahi, aurkitzen da noiz nahi. Txakurra minak jartzen nagusia porai, gero gizajo batek zapalduko du bai, edo umeren batek patinetea zai. Eta arduraduna joan zaigula zai. Eta ardura duna, joan zaigula zai. dakarren trantzean, dakarren trantzean. Etxean egon gara, momentu latzean kaletara begira lehioen atzean, ikusi ditudanak jarri nauletxean. Txakurrak kaka sortzen umeak etxean. Txakurrak kaka sortzen umeak etxean. Gaur bat zapaldua det konturatu zaitez, konturatu zaitez. Txakurren kakazarrek sortzen duten kaltez, Dabiltzala kalean denon borondatez, Zeren eskuzabalak garen ez izatez. Txakurrak maite ditut nagusi batzuk ez. Txakurrak maite ditut nagusi batzuk ez.